En mi opinión es un fracaso punto la unión monetaria ha convertido algo que es una que era una relación de comunidades en una relación intergubernamental son los gobieres. Radio Euskadi nekin dako elkarrezketa batean esan duenez, eurosistemaren barruan alakampoan egotea komeni ideen ikertzen ari da, ez baitu argi erantzuna. Etxe gabetzen inguruan, kutsabank jaiozenetik, zorra nola ordaindu adosteko bos mila eta un akordio lortu dituztela esan du. Hala ere, hipoteken kompromisoak bete egin behar direla azpimarratu du. Eta gaineratu du, doitzen eurri zorrotzen politika katsa handia izan dela.